astelena... Zan abestia, aztu izatera. Zu bai daukezu astelena. Bai, ez dauket orain, gorputzaldi txarrakin nago. Ez dio, buelta eman gorputzai. Baina zuek espero baietz, arratzaldeon, ongi etorri txorienera, beste astebete hemen, eta, Aitor, zan izun, postrea ingo genuela, eta postre mundiala. Zu badakizu zein behar duan da. Bai. It's good. Beri. Ona, gaurko plana hau izango da, hartuko dugu eta postre honekin Nueva Yorkera jungo gara. Nueva Yorkera segatik, zigor berezi hartu da, nela una txitsi, askotan juten da ara, lan kontuegatik. Eta tango jatetxe batetako apple pie errezeta ekarri, berak beti han jaten duela hango apple pie, sagar tarta, alegia. Eta, errezeta hau, azkenean txorienen prestatuko dut. Gero, apple piean inguruan, hainbat eta hainbat kontu, gaurko jorratuko ditugunak, eta oihartzunera jungo gara, eta bertan proiektu polit bat ezagutuko du. Handaukagu, irati laburu albaitariak egon gara, eta bere proiektua lagunmin proiektu ezagutu dugu, eta horren ingurukoak ikusiko ditugu, eta hau dena, hauxe, errezeta azkar bat segi, esan honek, denbora gehiago pasatzen da, zaharrak txikituta garri ditut. Batzuk, denbora gehiago pasatzen da zaharrak txikitzen, errezeta hoiten bai. Eta ez erditzeko zein diozu? Ez errez, oin dela gutxi, zurito. Ez da sekretu horikor. Eta gari batetako eta etxeko zagarra danean, hau, saltzen dituzten dendan, da, etxeko zagarra danean, oran koskain, uste duzu minutu erdi kanpuan, eta ja beltza dago. Hori da lehen gari bate dugu sardu, bezala, segun nola egiten duzuten, hartu eta bota orduko ja beltza. Esan dagoa, errexabez eta azkarriko du. Hemen dauzkau, 500 gramo irina, 250 gramo gurina hotza, oskailuko temperatura nago ez da pomada eran, eta tako txotan bostuta, 250 gramo glas azukrea, ura gutxi gora bera 100 bat erola, 6 koiarakada erodi. Eta ospina koiarakada bat. Gatz pixka bat, eta hau, ore bat ingo dugu honekin. Ore hau, gero bitan banatuko dugu, zati bat oinarria izango dena pixkat handixeagoa, eta oskaiura jungo da gutxinez ordu betez. Gero bitartean ze jungo egiten betegarria. Betegarria izango da, zagarra hauek salteatuko ditugu gurin pixkatekin, azukrearekin, kanela hautza eta vainilla estraktuarekin. Buelta batzuk, horrek likidoa botako digu. Eta likidoa zaigu interesatzen. Nahi du hori loditzea, zer estela gero umeldu iten du. Zaigu du, hor daukat harto almidoi pixka bat, limoi zuku pixkatekin disolbatuko dut, bertara bota, eta holako krema loditxo bat atako dugu. Zaigu, hau, oinarrian sartu, eta labera. 180 gradutara, 45 bat minutu, eta lagungarri moduan, txantile krema bat. Hau beroan jateko izoskiarekin da bikaina. Vainilla izoski batekin aldamenean, brutala. Eta hotzian txantili pixkatekin. Eta txantilia hemen gure lagunek maite dutenez, txantilarekin ingo du. Horrak denak esan da, lanian azteri besteik ez falta. Hortarako, lehengo, esan dako, irina, normala, gozo gintzakoa nahi izan eskero, gozo gintzako, baina normala da bai. Normala, erabilera anitzekoa edo... Anitzekoa hori da. Gaur egun zenbat irin desu. Horra azkenean da proteina edo glutenan arabera bakoitzak duna. Bai. Gurina eta glas azukrea. Gatz pixka bat. Hau, hor utziko dut makinan. Koianak txiki bat gatza gutxi gura bera. Utziko dut makinan bueltaka eta gero ura eta likido botako dizkio. Olako gaiurik ez duenik zenbat eman behar dio, zenbateko indarreko eta zenbateko iraupeneko, Hau, nik sardezkarekin iten du lehenengo. Gurina hor pixkatolan, bai nazten ibili, eta ero eskuekin areantzeko bat egiten da horre naztketan, eta ero ja likidoa botatzen azten garenean, azten da onartzen. Baina egia da, koste egiten dela, eta olako gaiu gabe, gozo bintza gustatzen zaio nahi, eta gaur egun saltzen dituzte robotakin berea, robotarekin nazketa olako golpe txiki batzuk eman da, ore hau inalda. Eta gurina eta azkenean kostatzen da gurina irinakin batzi. Emaitzak benezi. Azkenean. Eta, hau da, oso pelikuleroa, Yankien pelikuletan da, bizilagunak etorri ausora, eta hello,
Gu ondoko txaletekoa gara, dana daukate olako etxea hundi gara, hangoa gara. Lamborghini ikustezu, hangoa. Kaixo, hau ekarri zut, ez da... Ze ongi, eskerrik asko. Oso pelikulero. Igande honetako barbakoara gonbidatzen zaitut. Ez, bueno, a ber, amerikanoa edo, bai, estatu batuarra. Han gehien ikusten dena nik uste dela txerri, txerri pai. Gerezina. Bueno, hau ere, bai, bueno. Pastel batekin ertu. Bai. Egia esan, beraiena bezala daukie, eta hor esamolde bat ere badu ez, as American as apple pie, hau da, sagartarta bezain estatu batuarra, baina, bueno, berez, sagartarta esan liteke Europarra dela, eta gaina edatu edaun hortan, herrialde bakoitzak berea dula. Agian, modu hau, zigorrekin godun bezala, barrukaldean sagarra, gurina, nasketa guzi hori, ez, bilduta, eta gainean orea izana, beraiena da estiloa. Hori da, azkenean, Europan hemen egin izan ditugu, errezeta horiek. Itxegin gozu, baina, pelestrudela, txorienen egin da dago. Tartataten, txorienen egin da dago. Zein gehiago da. Bueno, tartataten azkeneko ananakin nintzen nun. Bai, hori da, baina bestea originala egin da dago. Eta gurea betikoa izango dana, nik oso goxoa egiten zen, momentuan gainea goratzen naiz, Martin Berezategi jatetxean egiten genuen ostore batekin, fin-fina, xerra fin eta mosten gendu zagarra, gero lan eguzki bat izango basa moduan jartzen genion, zagar konpota bat eramaten zuen azpian, eta gero hartzen genuen da azalekin egiten genuen olako jalea bat, esaten da ur bat berea, eta horrek ematen diona gorputza eta, brillo bat eta ikusgarria. Bueno, esan bezala lehen, sagartarta edo 14. mendekoa da, oen dela ia 7 mende ez gerozti gure artean da, eta, apel strudel, adibidez, hori gehien bat Alemanian eta Austrian iten den errezeta da, eta honek berezitasun bezala frutxu lehorrak daramatza. Gero, tartatatan, hau Frantzian jaioa da, hemen komentatu izan genuen, bi aizpen eskutik etorri zela olako... Ez beharrez, baina olako deskuido baten ondoren ez, eta gaina hau nola berezitasun gisa, esaten dena fruta, kasu honetan sagarra edo anana edo delakoa oinarrian joaten da, karamelu baten gisa itxatxita, eta gero gainean orea doa. Eta berez, ez da labean iten. Aizpa hauek ez zuten labean nik, baizik eta kozinan, gainean, hoi da. Eta gero, zigorrek aipatu bezala, gure ingurukoa gehiago da ostoreakin indakoa. Ostorearen ondoan, gainetik edo jartzen dena da gozogile krema bat, batzu gaina gozogile kremain beharren onako esaten dena maizenako beste bada industriala horrekin egiten du, bai. Ja, baino, errexaldea... Bai, uda nahi nuen bat, eta inuen arbendole irina neukan, almendrana pila bat, eta almendroan krema batekin egin nuen, da... Bika, azken finan hori da krema bat, ez? Pixkat, vainilla edo kanela zaporea dauken krema bat, eta gero hori bai, sagarra gainean, hau dena gorritu, laberatu, eta gero marmelada. Jatetxa askotan ohikoena da gaina albarikok edo albertxiko marmeladakin lagunduta izatea, baina, zigorrek aipatu bezala, beste toki batzutan sagarrerena ere gehitzen da. Honekin, esate izuete, honekin iten da... Azkenean, konpotak eta loitzeko eta hola, pektina dauka, asalak, eta asal honekin, erabilpena emateko honi eta ez botatzeko, hau guraekin erolako jartzen duzu egosten, da atatzen da gero, oso, ostutzen denean, likidoa hemen atatzen dena, gelatin oso da, oso. Eta horrekin hori erabiltzen da askotan, gozo gintzan, margotzeko horrelako postreak eta tartak eta... Bueno, gure euskal sagartarta edo tartamantzana esaten dena igande askotako azken burukoa izan da, urtez urte ez, tipikoa izan da hemen, paella bat edo ez dakizer edo olako haragi bat edo garbantzuk eta gero sagartarta. Baina gaur egun zer gertatzen da, gozoan mundun geroz eta mania edo joera edo bestelako irtenbide gehiago daudela, ez? Batek adibidez imaginatu. Batek ez azukrea dietatik kendu du. Besteak, ez zaio gustatzen, ez daki marmelada. Besteari, ez daki zer. Besteak, ez doiaten... Jaio, aurtengo gabonetan, urtero, familia batzen danean, beti daukagun burruka etxea. Burruka. Batzutan behartuta. Menua,
Baina batzutan behartuta, hau da, alergia bat baldin badu horren kontra ezin dezu ezerrin baizik eta birmoldatu, esaten dena, barneratu eta moldatu horren ingurura bestelako postre batzuk prestatzea edo beste eskaintza zabaltzea azkenen. Nik aurten gabonetan ez da, 3 menu izan ditu. Beste gozaba da mania. Bai, mania. Eta jatekon ditun maniak nik uste beste batzu diela. Manian sailkapen edo zaku hortan beste mania batzuk hartu behar ditu. Oik ez dien maniak. Nozko mania die, hogin mamitan hasi garen lager. Ez, mania bat adibidez da, jateko guztiak etxupaki laguntzea. Badagoelako kolektiboa. 3 lau txitxirio, ero 4 babarrun, ero 5 lenteja, ustea beti platerean. Hoi da. Ze kostatzen da, kafe ipurdi hau ustea katiluan. Eantzazu dana. Hori alde batetik. Ostra. Beste mania bat, sardeskakin dina zapaldu eta purea inbeharra, kontxo. Gauela letxe esaten no manik. Bueno, leka patatak eta porru patatakin bakarrik. Hori bakarri, baina ez bada beste da, hori dena berdin dio zer, lehenengo platera eta bigarrena elkartu, eta badan. Beste bat, jogur potoa iriki eta gazura edatea lehenengo. Gero nazka ematen diolako, baina lehenengo momentu ez aizue. Eta hori eran. Bai, bueno. Osondo. Polboroiak estutzea. Hala ba, 2 puxtarrez utzako. Arrautza frigituaren gorringoa azkeneko uste eta gaina horretarako bere zirkunferentzio osoa prestuki txukun moztea. Hori neharreo egiten zuen. Hori maniak. Eta beste mania handi bada, entxalada edo ontzia platera, mai erdin ustea zerbitzatzeko, eta esaten dena, elde turno edo turnoko hartu eta kinkikanka. Gure etxian ensalada jaten da. Iru, gure familia nolan ikasi deolako. Gure etxian ensalada erdian hartzen da, eta gero bakotzak sardeskakin txas juten da hartzen. Ez da zerbitzatzen. Gero, platerian beste zerbait daukalako, da lagungarri bat. Gure etxean, beste bate berdin esaten du hortik, jaione. Zuenean... Bia, hortiken ez ez. Zuen etxean zerbitzatu hortik ez dare. Zerbitzatu izaten. Zu gainera dakizu hori esan nahi nuke, hor hartzezu sardeska eta ze marruska da, kan, letxu ezin hartuz. A ber, nik hor okerrena da, beti aldamenekua juten dala guakaetera eta gozoenera, eta hor burruka izaten dut. Are gehiago, ona dana, Zaki, bere, badauka olako sardeska berezi bat, beti juten zaiola... Xibarista, arrautza eguzia, tuna eta aguakatea. Letxua, ez dakit nola iten duen, eskibatu iten duen beti, takipula. Ez ditu, sardeska atea eta gainean, bertan geratzen dira. Magikoa. Ze gauzak. Bai, magikoa, bai. Bueno. Bale, nik hau, listo, zurituta dauzkat, hau, azkena nahi nuen egin, eta gero txikituko ditut. Zaina, txikitzearekin gauza bat daukat, esateko legunean lagun batek, solasaldi bat izan nuen, horren inguruan, da gaur egungo telebistako sukaldarien inguruan, da nola labanakin nola ibiltzen diren, da kontatuko dizuet. Hore hau, ikusten duzu, ja, horrela ikusita ez du ematen listo dueni, baina emango dizkio 2 buelta, eta homogeneo eratuko zaigu, eta gero hona daukana hori honek da, ez dala gurinik eman behar, ez dala irini bota behar, mailan ez dala erabili behar labeko papeli luzatzeko, errez luzatzen da, eta hau izango da, oinarrian eta tapa moduan erabiliko duguna. Orduan, ningo txurrusku bat horrelako orki bat, burgosekoa. Eta, gutxi gora era, hori, erditi baino pixkat gehiago hau oinarria izango da, ze oinarria beti zati handio beharko du, eta bestea, txikiago, hau tapa. Hau ingo du luzatu, eta honek azkenean forma hartu behar duenez. Eta gero bai, errezeta hau eiteko garaian, lagunak pasazien errezetan jartzen zuen, gero jarri behar ziela aluminioarekin, garbantzuak eta labean 15 minutu ez altzatzeko. Ez da altzatzen, orduan nik zulo batzuk egite izkiot, eta listo. Hau esan da, oi hartzunean jomarko gara, jaione. Bai. Lagun min proiektu ezagutzera. Duela aste batzuk, Oian Azkorbeitiarekin albaiteritza kontuak izan genituen Txorienen. Eta hortik tiraka Oiartzunera etorri gara, eta hemen albaiteritza 2.0 ezagutuko dugu.
Irati Laburu, arratsaldeon. Atxaldeon. Hemen gaude Oiartzunen Mendiburu albaitaritza klinika aurrean, baina beste proiektu baten inguruan hitz egin behar du. Azaldu duzu zer dan Lagun Min. Lagun Min da errehabilitazioaren inguruan sortzen egin naizen proiektua, txakurkatu eta zaldientzako. Hau lehenago ez zegoen, zerbait berria da, ero... Hemen berria da, hemen dikampo ja urte desente da mazki horrelako gozuek martxa. Eta, zein bideratuta da, bai, txakur zaldiak da, baina zeintzuk, sarra direnean ja, ero... Denetikan, dauzkazu operatu behar dianak, operatu eta gero, herniak dituztenak, operableak eta ez operableak, txakur zarrak, kirola egiten dutenak, kiroleko zaldiak, azken finean edo zeinek, bizkarrako mina dutenak, etxeko txakurrak, laneko txakurrak. Eta beraien bizikalidadia, asmoa da, hobetzia, ez? Hori da. Lehen gare batian jaula zegoenean anima, esatezan, horrekin ez da zerreinik. Hori da. Eta aukera dago indik, lusatzeko hori. Eta ez bakarrikan medikamentuekin guk egiten duguna da, akupunturarekin, kiropraxiarekin eta bestelako terapia fisikoekin, minak arindu, farmakoen beharra gutxitu, hori da helburua. Ostra, hori hobena ikusti izango da, ez? Claro. Aukera dugu? Hoixe ba. Venga, goza marrura. Hoi da beraz, Lagun Min. Bai. Eta bueno, proiektu politxa, Gero ikusiko duzu gehiago, baina politxa. Bueno, lehen juna izena esaten. Lehen batek lagunean, lehengoan lagun batek esan zidan. Ez da egin telebizten, ez da izema sukaldari, olako kate batean ikusitu, eta harreko lan mozten du. Egia esan oso ikusgarria da telebiztarako. Eta ikusten duzu, eta kontuko eta oso politxe egiten du. Baina holan, labanak apurtu egiten dira. Labanakin moztu egin behar da. Eze, txikitu. Moztu egin behar da, mugimendu bat egon behar da. Eta beste oso politia da, horre txas, baina ikusten da sukaldari horrek bere labanak ez dituela gehiagin baite. Ez, hori da azken finen kontroladun erakutsi nahi hori. Baina, eta egia da oso, geratzen da horre tos, hori gaina txampiñoiekin oso erresa da, oso politia geratzen da. Baina labanantzako ona ez da. Eta hor da zibile ginen itziten, konturatu zala, eta berak ikusten duela beste kate batean, eta arek horrela mozten duela, eta ez da, bai, oso ondo, ni bebak ititzen hori. Baina, ona ez da. Eta labanak, segun zeinek eroste dituzun, on batzu nahi baituzu, dirua bali dute. Eta gero, zorroztaia etortzen den bakoitzen zorroztu. Bai, eta labanen gabe geratu. Ze zorroztaileak, segun zelakoa da, ni behin eraman nuen olako bati, eta laban erdia bera jantzuen. Ni ez da egiten nora behira, txistua joten nora, gero, olako labana eman eta orartekoa ekarri zean. Moztu bai, laban gara utzi nioen. Peripeziak, hemen, txorienen ere. Hemen ikusiko duzuen bezala osagaietan bi azukre mota daude, alde batetik panela azukrea daukagu eta bestetik hautsa txuria da, esaten dena eotutakoa, ez? Baina, hemen gauze da, gaur egun behintzat adituek azukrea ahoan duela eta bolo-bolo dabilen gaia dela, ez? Zenbat azukre. Eta horrekin lotuta, kafeari botatzen zaion azukrea arriskutxue edo arriskue izan dezalakela esaten due batipat, diabetesa garatzeko arazoa ekar dezakelako. Gauz ez da kafeari azukrea botatzearena edo kafea azukrearekin hartzea arazoa dela, baizik eta zenbat kafe hartzen duen ere bai, ez? Eta ez da berdin etxen hartzen duna edo tabernan hartzen duna. Zergatik tabernan jatetxen, kafetegin eta bar. Zergatik, hor zerbitzatzen diguten azukre poltsatxoa ez da holako araututa zenbat gramokoa izan behar duen. Orduan, ez. Nik uste duen bai ez. Ez, berez ez da, orduan, aurkitu dezakegu kafetegi baten 10 gramokoa izatea, edo beste baten 8koa, edo beste baten 6koa. Azken bolada hontan edo ekimen bat badabilela hor ingurun edo hemen gure eskualden esan genezake hauek gehieneko hauek murriztera erdiraino, edo behintzat zertxo bait murriztea, baino ez da hau esan bezala holako araurik. Enpresa bakoitzak esan dezake bere kantitatea dauke, hori. Eta gero, gehiago, adibidez, Europa mailari behira edo Ingalaterran 2,5-3 gramokoak die poltsatxoak.
Hemengo erdia, baino gutxio. Erdie, baino zein den arazoa ere, bi poltsatxo. Bi poltsatxo. Hoi da. Eta azkenen 2, azkenen egunen amaieran zenbat azukre hartzen duen oarkaben. Bai, eta askotan hemen esaten bezala, azukrea bakarrik gu botatzen diona kafeari, era. Gero jakietan, zenbat azukre sartzen dugu gorputzen. Hori da. Eta beti ere, jakitea ona da. Adibidez nik hemen poltsatxo batzuk ekarri jot, eta ez dakit zenbat gramo dauden. Pixatu indet eta 5 gramo dauzke bakoitzak. Bueno, esan dezakegu, ez? Baina gauze zer da, Osasunaren Mundu Erakundearen gomendioa dela, eguneko 25 gramo azukre baino gehiago ez hartzea. Beraz, olako 4 kafekin, egunein da daukeu. Eta gehigarri guztiik zer? Ez egun ardu? Horregatik, komeni da jakitea poltsatxo bakoitza zenbat gramo ditu. Eta zer da hobea? Palmera txokolatezko. Orduan, gorde palmererako eta horrek kendu. Ala ba! Ba, hortiko laikeue. Palmera txokolatezkoa Alberto Salea da. Bea, zubak Maite izan dugu. Hola, zue jasaten nun, zure jatetxe hortan noten nintzenen. Zeinek? Bazen bat, etortzen zena, Bai. eta eskatzezun, garbantzuk, 2 platerka igual. Gio, aragi patatakin eman da patata gehiago eskatzezun. Gio, arroz esnea eskatzezun eta albazen gaina katilu bete. Hori bai, bukaeran kafea sakarinakin. Bai, gaina beraien teoria daukate, baina jaione. Eso que me quito. Bai, eta konbentzituta esate dizute. Karo, bestela hor besartu ingo nioke. Uerdaldun ezen, eso que me quito, esatezun. Justifikatik izute, gainera da. Baina da posible. Bai, hori oso tipikoa da, holako kafetegitan da, palmera eder bat, ero croissant eder bat, eta gero sakarinakin gafez dira. Bueno, en fin, bueno, gurina hemen urtutzen, eta, behitu, hemen dauzka ja hauek oskailuan egon da daude, Kokotza etzakela hola atera. Nabartzen da, hau hasierren enfokatzen dago da, orduan beretzako da. Hauek oskailuan egon da daude, eta horiek prest dauzkat ja, eta gaina horrek golpe hile behar zitu ez, kogorrak eratu benetan, 3 ordu egon dian, eta behar dute laguntza pixka bat luzatzeko. Orduan, gurina hemen urtu zaigun ontan, zaharra bertara bota, Ai, jainkoa. Jinko potxoloa, azukrea gainetik, zuria nahi bauzue zuria, 50 gramo, jak? 50. 100 gramo. 100. Bueno, jaiale, hau tarta hau 10 lagunentzako da. Orduan, zatitu, hainbeste azukrestateatzen. Kanela hutza. Chantilly. Chantilly da gehigarri bat. Aukeran dago hartzia ero ez. Bueno, geho kafea sakarinakin. Eta vainilla estraktua. Jak, bertara. Eta oin hau, esan dakoa, 5 minutu ero hemen salteatuko dugu, eta gero ingo dieguna da, bota limoizukua, eta bertan almidoi, hartu almidoi hau, urtuta. Ordan, kontu asketik. Eta hau, egi esan hemen konpotantzeko bat egin da, hau ematen du tentazio lan, koiarak jaten jogur bati gehitu ero, hau otzean gero, hemengo betegarria, jogurrak, ez ne, txantillak bakarrik bera, zora garria. Bueno, hau atzera, ez du dela behar, eta orea luzatzen hasiko nez. Oinarria gutxi gora bera, ekarri dizkizudan neurri horiek dira, hau da, 26 zentimetrokoa, 30ko moldea baldin badukazue, diametrozkoa ematen du, hemen niri sobratu dugu zen. Bueno, jakiteko. Eta ilusatzen, Vale. Lagun minera beste saltetxo bat iteko aukerarik? Bai. Eta orain, ikusi, ze terapiak dituzten entxakurrek. Ikusgarria. Gigatu beta aurreko egin. Bueno, Irati, zein da, Hau da Mia. Zer gertatzen dira Miari? 13 urte ditu, eta 13 urteek ekartzen dituen gauza dixente ditu. Hoien artean hernia bat, bizkarrezurrian. Eta horrek ekiditen dio normal ibilitzea. Eta gailu honekin, Hori da. gai honek autonomia ematen dio. Eta zuek hemen ze tratamendu ematen dio zuek?
Ba, honi, lehenengo egiten duguna da baloratu bere egoera nolakoa dan, eta alde batetikan mina gutxitzen dugu, eta bestetikan saiatzen gara autonomia hori hobetzen, etxian edo kalean gailu hau gabe ibili ahal izateko. Vale. Eta, ze egiten diozu hemen? Akupuntura, laserra, ariketa batzuk, masajeak, gauza dexente. Ikusteri bai? Bai, noski. A ber, ingo. A ber, pizina. Ondo usten die, hauek lanetien, ero? Danak ez. Hau ere erabakin barra ezin da edozein txakurrekin hau egin. Generalean usten dira, eta ikusten duten heinean ez dietela minikan ematen, hobeto toleratzen dute beraiek ere. Baina, bai, batzuk badia ezin dietenak egin. Baina orokorrean bai. Eta jendiak, a ber, hor, txakur bat, guk ondo daukagu gure txakurra, nolak txakurra mina daukaneo, zerbait daukaneo, sintomak ero zintzu izaten dize. Hor jende asko esan dago, nik ez da gine, txakurra arraro sentitzen dut, ero... Bai, jende askok pentsatzen du mina daukala txakurrak karrasi egiten dunean edo jagi ez dunean mugitu nahi. Baina hori baino lehenago, zeinu goiztiar batzuk ere badaude. Adibidez, deitzen diogunean ez dugula kaso berdin egiten. Etxera iristen geanen ez dala leheno bezala etortzen poxpixikan gure bila. Hankak igual ipurdia gehiago mugitzen dula alde bateraka edo besteraka, okerrago daudenen errenkasten dira, edo hankak arrastak eramaten dituzte, depende nola dagoen. Osa, holako horregia izaten dira, ja, hona etorri behar da. Zerbait eta badao eta lehenago hobe hartzia. Gara izartu eskero, kontu hobek? Guk bezala. Medikoan juten baldin bazera, ja, mina kakatzen zaudela, ez da hoi da. Eta lehenago juten baldin bazera, hori da. Bueno, a ber, venga, zu txintxo emia, eta koska emiaren neri, bale? Nientako betaurreko daude, Hoixe. Hemen denako abestu berria. Hau da, laserrakin, ez? Laserrarentzako hori da. Txabal. Autentik, atara argazki barriari. Hau nik jarri behar dut, telefonuan, salba pantalla. Terri mentxe, eta zuketanik ere jarri behar ditugu. Laserrak egingo diguna da, lagunduko digu min hori gutxitzen, eta bizkarrezur hori pixka bat estimulatzen. Zer matero etorri behar izaten du, nola izaten du? Segun nola dagon, gertatu berria baldin bada, igual astean 2 aldiz etorri behar dute, baina ja honek denbora daramaki, orduan astean behin, gero beto dijoazen enean 2 astean behin, beti ere segun txakurra nola dagon. Txakurretaz ari gara, baina saldiekin da hori ere... Baitare. Edozein animalitan egin dezakezu, baina nik gehien bat egiten dut hori, txakur, katu eta zaldiekin. Behi batean ere egin dezakezu, baina ez dut uste inor deituko ditenik hortarako. Eta hau normalean, gaitz guzti hauek, esan gehien bat, adinarekin erlazen ezen dira, baina badaude jentia, osea, txakurrak ero animaliak, kirol ero gehiagi, esfortzu gehiagin dutelako. Hori da, eta ez kirol txakurra bakarrik. Askotan ikusten ditugu, etxeko txakurrak ere, pelotarekin asko jolasten ibiltzen diala, edo igandetan bakarrikan ateratzen diala mendira, eta kaina asko sartzen diela, edo segun ze bizitza estilo egiten duten, guk bezala, gehiago izorratzen dira, edo gutxillo. Niri gertatzen zitzaion hori. Egunero korrik egin mendia. Hori da. Laugarren egunen iskutatu itentzen. Eta broma, Katzamotzetan ikusten eman ninduen, ja iskutatu itentzen txakurra. Bai, nik askotan galdetzen dit jabei, eta ze bizitza estilo egiten dut, mendira joten gatalekoal, eta esaten dut, eta gero estiratzen dezuta? Ez. Eta zuk estiratzen zu, bai. Orduan txakurrak ere behar du. Berdin. Irati serio? Claro. Igual. Gero bestela, zuk imaginatu, kirola egiten dezula urte batzutan zehar, eta inoiz estiratu gabe. Zure muskuloak moztua geldituko dira, artikulazioak ez dira berdin mugituko. Horregan, no. Berdin. Laserra? Eta akupuntura ere, bai. Akupuntura? Txakurrei, eta beraien azkenean hori, bere bizi maila urte batzuetan hobetzeko, eta hor, esaten zion, txakurra kojo iristen diena, sartzaroak inda, ez da izan normalen bizkarreko arazo bete esatik uste da, bueno, niko duin ibiltzeko oraindik urte batzuetan, eta bai, Mia, txakurra, niz ezen, artista. Bueno. Ederki, luzaketa, orearen luzaketan zauden horretan, nik jarraian bitxikeria bat dakarkizuet,
ematen da unere tartea dela, bitxikerien tartea. A ber, bota. Bai, bueno, azukren poltsatxo zaitugan hontan, badakizue beste estik edo estutxe batzuk badaudela, hauek luzeagoak dira eta estuagoak, ez? Azukreak ez duela olako, esan dezakegu, arnas hartzeko edo olako utxunerik, dena estu duala, bai? Hauen inguruko kondaira bat entzuna da, ez da zure belarritara iritsi izan den, hori gezurra, oain argituko du. Gauze da, esaten dela estutxe hauek sortu zitun sortzaileak helburu batekin intzitula eta da hau saiestea. Bai? Zeren eta guri azukre poltsa hola ematen diguenen, azukrea banatuta da honen, lehenengo, inkontzienteki esaten den lehenengo erreakzioa denok izaten dugu hau. Bai. Azukrea beruntzera man. Orduan, hori ekiditeko beste estutxe hauek sortu zitun erditik klak mozten dienak, ez da keinu hau inbarri, klak moztu beharrak. Bueno, hau sortu ondoren, nunbait, kafetegi batera joan omentzen, eta iskin batean eseri omentzen jendearen erreakzioa zeintzen ikustea. Eta bere harridurarako izan omentzen estutxe hauek hartu, eta berdin... Nik iten dut hori. Bueno, horregatik... Nik azukrerik ez dut hartzen, baina lehen egiten nuen. Vale, hoxe, bere hori ikusitakoan bere buruz beste intzula, bere sorkuntzak etzulako inungo... Baina, hori gezurra izan. Nik uste nun egiezela eta bere oren hainbat eta hainbat aldiz esan izan dut eta jendeari erakutsi hau ala iten da. Bueno, oain gezurtatutzat ematet, zeren eta ikerketa lan bat indu hemendik, eta sortzaile hau Benjamin Eisenstadt zen New Yorkarra eta, zehazki 1906 urtetik, 89 urte izan zituen arte bizi izan zen. Baina esan dezakegu, agia 89 urtekin sortu zuen. Ez, 40 urte inguru zituen hortan. Pasaren mendeko 40. hamarkadan sortu zuen, eta egia esan, iraultza bat izan zen. 1957 urten bere seme kimikarikin laguntzakin batea esan genezake sakarina hautsean sortu zuen, formulatu zuen. Eta hemendik esan dezakegu gainera bizitza oparoa izateaz gain, aberatsa ere izan zuela, ze bururatzen zitzaion oro poltsatxotan sartzen zuen. Hau da, ketxupa, maonesa, zer gehiago hemen, ziapea, eta gaur egun eskura ditun, azkenean makina bat bai omen zuen, eta harri erregentagarritasun bat ateatze aldea, bururatzen zitzaion guztie. Nik bakizu lagun bat neukan, eta ere beti inuzen eta berdinek ezen horrekin. Ez dugu ingo baina, azaldu. Venga bat, hori. Azaldu. Ez dakit niziazkin nola den badakit, azkenen dela parekoari azukrea botatzea. Bai, honi, bota diogu harto almidoia, limoian disolbatuta eta behira ze gorputze hartu duen honen momentu batean, Listo. Hau, padago. Zua jitziko dut, utziko dut hori pixkat kozinatzen. Honek hartzen zuen beti, eta bakizu azukrea botatzeko bari zeatik egiten da lehenengo gerirekitzen zuen eta kafera botatzen zuen. Ze egiten baduzu hau, eta azukrea kanpora juten da. Eta karo, ondoko guztiak azukraz urtzen zilean. Da beti berdina egiten da. Umekerik. Baina hori, eske, ja, esautzen du, txiste hori. Ue frigopietik etzen ateako. Hori da. Ze un dia frigopie. Eta kolore hori. Bueno, hauek, esan dakoa, zulatu ingo dugu pixkak, honekin baiekin ingo dugula altzatzea, eta horrela txa, eta ero, moldera jungo gara. Baina, frigopiakin hasi baino lehen hau, guazen lagun minena, eta bere txakurra esautuko, 16 urtea, euska. Zemada bider? Gure eun urte erolako bat. Bai, ez da, esaktu bider zazpi, baina bai. Sarra. Joti, eta itxona hau zein da? Atxona hau txolo dugu, 16 urte terdi. 16 urte? 16 urte terdi. Eta zeiten duzu, berakin oin? Txolok daukana da, bizkarrezurreko arazoren bat, ezakegu zein, eta oinez ibiltzia kostatzen zaio baitare aurrekoari bezala. Eta gure helburua da, bizikalitatea hobetzea, eta etxian eta paseoan bere autonomia hobetzea. Orduan horrekin, zirkuitoekin egiten duguna da, bere martxa lantzen dugu, eta bere hankak pixka bat lanera bueltatzen ditugu. Hoi da.
Eta hor, beti esaten dana, premioa, Hoi da, beti sobornatu inbarritut. Bestela ez dute lanerako gogorik anitzaten. Claro, ze bestela txakurra hau beti etzanda izango genuke etxean, ez? Bai, hoi da. Eta, bueno, ariketa, eta guante antzeko biek, hori zer dira zirrestatzeko? Hori da, generalian gure etxietan egoten dira baldosak edo parkea izaten dugu. Eta horiek txakurrendako da kriminala. Kriminal. Hori da, zu denbora guztien lurrirristakor batean nengo aldimazina bezala oinez, asko zindar gehiago hankekin zutik mantendu alizateko, ero egiten dira bizpein, min hartzen dute, orduan botita hauekin laguntzen dioguna da, ez editzen. Bere lurreko trakzioa hobetzen dugu. Eta hau, niko nahi dut, ez da izan, saldik sartu zen, eta saldiekin ariketa antzekoak egiten dio? Bai, baina ezin dezu horrelako, oza, zeuze sendoagoa jarri behar dezu, baina bai, egiten dira horrelako ariketak baitare saldiekin, bai. Bestalderaino, zer ingo, etorriko da bestalderaino? Animatuko da bestalderaino? Bai, noski. Hartxolo. Jai, txolo. Torre pikin. Entzumena eta zemuz dauzka? Batez, galdua guztiz. Bai, Bai, eta entzun izango galure ez dut uste kaso gehi egingo lukenik, Venga, guapo. Nik eramango diotau. Oida kaburun. Venga, guapo, guazen. Hau nire moduko da, hobe janari hati bakarri muitzen da. Bueno, baina, bixi, Bai, nahi duneako muitzen da, gu bezala. Bai. Guapo. Gure adinera pasatuta zemat izango zen amazit erdi, irati? Laro goita maluze, eunda zeuze bai. Hor nun baiti biliko litzake bai. Artista. Bai. Hor txoloren galtzerdiak ikusita, nik uste dute frigopietaz hitz egiteko ematen digula bidea. Hori esan zion jartzen dituela, txakurrendako okerrena da, etxeko baldosa eta irristatu iten die pila bat. Eta gero, txolo gaixuak, nahiko zutik mantentzen nahiko lan, kalian belarretan ondo ibiltzen dela, baina etxean, behar ditu, galtzerdi perezi horiek. En fin. Labean daukat, oinarria jarri dio dela, zulatuta eta labera sartu dut. 15 minutu behar ditu. Hau luzatuko dut, eta ura atera, bete, tapa jarri, tximini antzeko batzuk egingo izkiogu, gero margotuko du arrautza, eta gero azukre pixka botako dio gainetik, eta listo. Labera, berta 5 minutu dio. Frigopie. Frigopie, bai. Zergatik diogun frigopia, ez? Alde batetik, polpai, azkenen pai hori pie idazten da, horregatik, frigopie arekin lotu du, frigopai izan liteke, ez? Azken fine, baina, egie da, datorren urten 40 urte beteko ditula, beraz, bai. Bai, ospakizun handi bat izango da, 40 urte ez die egunero betetzen, oso muga garrantzitsue da, hor krisia ez dakit izango duen, frigopiak bai ez, esan, sortu batzen sortu, beti aizu gandikene ustez existitzeiela, Bai, bado. Hori da. Eta gaina garrantzitsua, beste markatzu kopiatu induzula baita. Horregatik, beraz, hori da. 80-90 hamarkadako izozkiri garrantzitsuenetako bat izan zen, eta hainbat ume limurtzea lortu zuen, ez? Tartean, adibidez, ni. Bitxikeria bezala, izozki hau esaliteke industriala izateko 40 gramo ditun hortan, 70 kaloria besterik ez ditula, baina azukreari behidatuz geroz, izozki bakoitzeko 8 gramo ditu. Beraz, olako poltsatxo bat eta bestearen erdia bintzat bai. Gauza da gaur egun gainea, izozkikiteko molde ugari daudela merkatun, eskuratu dezakegula adibidez hankara edo oin baten formakoa eta etxen indezakegula gerorrik gure frigopia. Hortarako zer behar duen osagai gisa gaztakrematxua, marrubi batzuk, esne gaina eta datil batzuk. Eta horrekin osasungarri ine daukegu. Aldala aukeran, gailu bat daukazu izozkiak egitekoa, azkenien izozki bat krematxu geratzeko behar duena da hotza eta mugimendua denbora guztian. Etxean, bai, izozgai bat sartuko du, gogorra geratuko da, baina krematxua ez da geratuko. Goxua, bai, zaporea ez da, baina krematxu puntua izateko beharko genuen izozgailuan aizea sartzen dion zehoze. Eta mugimendu hori. Baina, besterik gabe, komplikazioa hondirik gabe ere indezakegu, azkenen zapore berdineko zehozer. Hori izaten zaio marrubi petit. Marrubi petit zaporea. Hori da, bai. Bueno, ikusi duzu, oinarria holan zulo batzuekin sartzen badugu eta ez da altzatzen bat ere,
Eta hori, sagarra, barrura sartu. Pum, gure, eta lehen esan dizu da, konpota, jogur pixkatekin. Ni amaia guzti, konpota gabonetan sobratzen zena, jogur naturalakin. Naztu eta jatea gustatzen zitzaion. Horako jogur krematxo batekin, gozaltzeko, mundiala. Orduan, egin beldurgabe sagarrak, eta gero, hemen ez dienak abitzen, erabiliko dituzu beste zerbait. Eta hemen maspasa batzuk ere ondo geratzen die, Ni maspasa batzuk ere sartuko nizkioke. Horrela, eta oin, esan dakoa, hartu. Gainean, eta oin, oin berua dago. Hola, pixka bilduko dugu. Eta labera jungo da, boixe, beste 45 minutu, 180 gradutara. Hemen, gehiagizkoak enduko dut. Eta garrantzitsua da hemen, tximini batzuk egitea. Hau da, horrela, zulo batzuk ingo izkigu, ganean, jak, eta gero, arrautzarekin, arrautza bat irabiatu, margotuko du, eta gero, azukre beltza, nahi duzuen azukrea pixkat gainetik bota, eta listo. Olako zulo txokin, estatu batuetan auzokoari eramaten zaio naiz baino, jogi hartzak lapurtzen zuena. Lapurtzen zituen, bai. Eta bubu. Guain beste txakurri bada hor? Beste txakurrik ez, baina, lagun minetaz informazio zerbait nahi izan ezkero, honena, Irati galdetzea da. Irati, eta etorkizunean lagun min nola bideratu nahi duzu, edo zein da zure ametsa? Galdera ona. Etorkizun batean nire lokal propio eduki nahiko nuke, baina oraingoz behintzat klinika ezberdinetan eskaintzen ari nahi zerbitzua, etxez etxekoa ere bai, eta zaldietan ipika-zipika. Eta norbait zurekin kontaktuan harremanetan jartzeko? Badaukat, telefono bat daukat, eta Instagramen eta sare sozialetan ere baduzkat kontuak eginda. Hor zurekin harremanetan jarri, eta zu edo zintokitara jateko, nahi du esan, hor bizkaitarrak eta baduzkagu, eta jendeak orduan zer? Hor ikusi beharko nuke, aberno baino muitu behar da, eta baino, dena hitz egiten da. Eskerrik asko zure proiektua guri azaltzegatik, eta sorterik goen, Eskerrik asko. Itxoitea merezi izan duz, jaiuna. Jatea eza, jaten ja. Izkorrena, txoia purra bat ba. Lantaldekoak egon gara esaten, patata tortillan itxura dukala honek, barrutik. Goxoak kasu hontan. Eta bukatzeko, esan dago, izoskiarekin, ero txantilli, kremarekin txantillia, dala esne gaina, glas azukrearekin, eta vainilla pixkadatekin. Eta honekin, gure gaurko postre zoragarria, listo. Galdera pare bat, bukatu aurretik. Bota, zebertxu. Hau gordetzeko ozkailun edo kanpoan? Nik hau ozkailun enuke sartuko. Kanpoan. Jan aldan azkarren. Egia da, ze arrautzarik eta ez dauka. Gaizki jartzeko gurinak azkenean koipea dauka eta ez da galduko. Hau, kanpoan be, 2 egunetan ja bigutzen hasten da. Komeni da, lehen bailen jatea. Baina nik ozkailun enuke sartuko. Entzun, dakienari. Ez negaina ez, ozkailuan. Eta honekin, astelena, astea bikaina zita, eta indar berrituta, aste guztirako jaione. Da, hilabeterako eta urterako. Eskerrik asko familia, lagunok, guren artean, gu hemen jarrituko du, beti bezala, holako errezeta bikainak, ero hobeak prestatzen. Guxu bat, hemendik. Erra. Bai, Erra. Ez bien.